Zen... Zer nahi duzu, eh, Sander? Zer nahi duzu, eh? Hola, laukizu zen bat, gorria, potoloa eta handia, mesedez. Oso ondo. Eskerrik asko. Ezer horretik. Orain eskatu behar dutxasu, beste gauza bat gorria. Zu nahi duzuna, baina gorria. Borobil, txikia, gorria, eta jaz. Eta? Eta potoloa. Jotaltu! Beste bat gorria eskatu. Laukizu zena, fina, gorria. Eta oin, karratu handia eta potolo. Eta zek, eta gorria? Bai, eta gorria. Eta... Karratu esan da guztu dut, ez? Bai, karratu. Hori nioen, hori balako. Nioen, hori. Jarek asko. Eta zein falta zaizu? Triangelu txikia eta fina. Bale, ba, ora, eh? Bueno, gehiago falta dira, baina, bueno. Orain egin behar duzu horrekin, etxe bat. Honekin? Bai. Etxe bat egin behar duzu, eta gero etxe hori margotu behar duzu horrian. Horrela, margotzeko gero. Ah, bale. Bale? Zukeien aldozu beste kolore batekin. Nahi behar duzu. Triangelu txikia fina, karratu handia potoloa, borobila potoloa gorria, eta laukizu zena handia eta txikia, eta amea eta potoloa. Vale. Orain, Ander, ze pisa sabiz erabiltzen? Oso ondo, zeintzuk sabiz erabiltzen? Borobila, potolo eta horia, karratua, horia eta potoloa. Oie, triangelua, fina eta horia. Laukizu zena potoloa eta horia. Eta danak dira handiak ere, ez da? Bai. Zegin alduzu berdina baina txikiekin? Marrazki berdina baina txikiekin? Berdintzen. Ba, hartu txikiak eta egin, aber. Berdina zuk ere txikiekin, marki. Bai. Ah, bueno, dekuzuz batzu txikiak, ordea, ez? Bai. Igual txikiak handi bihurtu, aber. Zuk txikiak handi bihurtu, hein? Laukizu zena... Ez. Txikiak hartu duzu, Markel? Nizan duzu txikiak handi bihurtu? Txikiak handi bihurtu, bai. Hori egin duzu? Bai. Ai, jauti... Artu da laukizu zena, utxik. Borobila falta egeta. Ber, borobila, pipi, eme. Au. Au.
hautsik. Ez hauz. Potola, ebitz. Zer bine erdian.